Argiaren podcastak. Makin, beste egutegi bat. Bai, ja batzu pasaiteu, Zintzian, Jakoba, Josebek ere ekarrizun. Bai. Aber baserreko lana uste baino organizatu da. Bai, eta uste jaieuneke, nire dituzela, lehen baino. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Hau egonarria saioa da, eta gu Elita Matxingea, saioko aurkezleak, gaur kontan abeltzaintza hitzeitea tokat zaigu, eta gonbidatu ezela Xavier Zabalza Sarasua gonbidatu dugu, Bizkaiguneko kooperatibako kidea. Egunon, Xavi? Egunon. Bueno, ez dakit, esan genizun bezala objektu bat ekartzeko eskatu genizun, ez dakit ze objektu ekarri duzun? Bueno, bakarri dut hemen gure elkarteko ordutegia. Honek albideratzen du bai baserriko lanak eta gero bakoitzak bere etxean dituen zeregin personalak edo bizitzako beste esparru batzuk ere aurrera eraman ahal izatea. Kuriosoa da, egutegia bai, baserreko egutegia ezagutzen dugula, baina zuko ordutegia deitu diozula. Bueno, hori alare geroago sakonduko dugu, ze aurretik testuinguru pixka bat jartzea tokatzen zaigu eta horretarako estitxu, ongi etorri, zuri ere. Kaixo, eskerrik asko. Gaurkoan abeltzaintzat eta batez ere behiez hitz egingo dugu, beraz, nunbaitetik aste aldera, 2022an zenbat etxaldetan zeuden esne behiak. Bai, esne behien datuak dira pixka errepasatuko ditugunak, eta 2022an Gipuzkoan zeuden 244, gehienak Gipuzkoan daude, Bizkaian 148, Nafarroan 135 eta Araban 52 etxaldetan daude behiak. Eta azken 30 urteetan galdu diala bai izatea, ez dakit? Bai, berakada handia eduki dute esne behiek baserrietan, ez da? 1985ean EAen guztira 5.876 baserrietan baziren behiak, aldiz 2022an EAe osoan 454 etxetan bakarrik, ez? Nafarroan ere berakada oso handia izan da, 2021an 600 etxaldetan baziren behiak eta gaur egun 135etan bakarrekan. Horrek esan nahi du, azken 30 urtetan 6.000 baserritan esne behia galdu direla, Hego Euskal Herrian. Baina horre badu beste bide bat dena baserri gutxiagotan bai, baina dauden horietan behi gehiago daude. Hoixe da. EAeko datuek esaten dute, duela 25 urte, baserrietan gehien zeuden kopuruak zian behi bat eta 4 behi artekoak, ezta? Horrelakoak ziren baserrien 159, ia erdiak. Gaur egun ere, gehiena 137 horrelako txikiak dira, behi bat eta 4 artean dutenak. Baina alde handia dago ertainetan. Leno, duela 25 urte txikiak ziren nagusi eta urrengo ugarienak ziren baserrietan zeuden 5 eta 9 esne behi artean. Gaur egun aldiz, 20 eta 59 esne behi artean daude. Eta etxalde handietan izan da aldaketarik handiena, orain dela 25 urte 100 behietik gorako etxaldeak 26 ziren EAen, eta gaur egun 38. Baina esan dugu gare batean 5.000 eta gehiagoa zirela, eta horietatik ziren 26 100 behietik gorakoak, eta aldiz gaur egunean 454 bakarrik izan da, badiraia 38. Eta Nafarroan kopuruak orainik eta makroagoak dira. Nafarroan badira 18 etxalde, 1.250 behi baina gehiago dituztenak. Eta badira 37 etxalde, 180 behi baino gehiago dituztenak. Eta 40 behietik berako etxaldeak 28 soilik daude Nafarroan. Horregatik dago pilpilean makroproiektuen borroka, batez ere Nafarroan, eta oso ezaguna da, Kaparroson, Valle de Odieta kooperatibak, 3.450 esne behieko instalazio handi bat badaukala, eta eskatua daukala gainera handitzea ikuilua. Eta handikan 1 kilometrora Sorian, Nobierka herrian eraiki nahi duela 20.000 esne behieko zea bat, ez dakit nola deitu horri fabrika bat. Eta Nafarroko gobernuak oraintxe 2023ko martxoan jarri duen muga da gehienez 850 buru egon daitezkela ikuilu batean, baina begira larezeko kopurutaz ari garen.
Haze behi pile bintzat, elkarre peatuta, elkarrekin. Ez dakit behi hori zenbat litro pixingo guen egunen, Bueno, 6 eta 12 litro bitartean egiten omen dute, hori Xabi gero hobeto esango digu. Eta horrere badago, orekataz hitz egiten digun elementu bat, ez? Inguruan dagon lur kopuruaren arabera, orekatzen ez bada behi kopurua, batetik behi horiek gutxi jango dute bertako larretatik, asko ikulutik atera ere ez dituzte egiten, eta bestetik, askotan pixa zabaltzen da gehiegitan, eta horrek ekartzen du, lurra kutsatzea, eta batzutan ura ere kutsatzen da. Gero bete diguzu normalean gonbidatu behi eskatzen diegun lan bat eta kantu proposamen bat egin diguzu esnebeltzak baduelako kantu bat, nola esnebila joaten ziren gurasoak. Iruditzen bazaizu zatitxo bat entzungo dugu, tartitxo bat hartzeko. Akordatzen txikitan, oraindik lotan nintzela, aita goizeko mostetan, beia jazten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela, etxez etxe aritzeko, esne saltzaile bezala. Kastar batian, aita aurrean gidari, amatzian joaten zen, esne marmiten zaindari, amak ez zion ordea, inoiz ekiten lanari, musutxo bat eman gabe, bere seme bakoitzari. Aipatzen da ez, goizeko bostetako esne, behi geste hori, eta gero etxez-etxe saltzen ibiltzea, irudia intzinako kontua direla, edo, ezagutu genuen, igeldoko esnea proiektu ezagutzen genuen, hortara itzuli direna pixka bat, baina ez da ohikoena, hala? Hori da, izan ere, Espainiako gobernuak 1980an debekatu egin zuen esnea etxez-etxe saltzea, beraien ustez, pasteurizatu gabeko esneak badituelako mikroorganismoak eta osasun arrazoiak eman zituzten. Horren ondoria ze izan du da, galdu dela salmenta zuzeneko hori izugarri, ez da? EH kolektiboak emandako datuen arabera, 1950 urtean Gipuzkoan, baina izan daiteke lagin bat, ze gertatzen zen Euskal Herri osoan, konsumitzen zen esne guztiaren 186 erosten zen inguruko baserri eta herrietatik, eta gaur egunean 103 bakarrik da. 103 bakarrik da horrela erosten dena. Zuzeneko salmenta baserritarrek behiek erabakitzute prezioa, baina kooperatiba matei edo talde matei saldu behar bai, hor nik uste irabaziare txikigoa, nola funtzionatu horreko? Bai, jaso ditugun datuak dira oraingo 2023ko apirilekoak, eta horre jaso dugunez, bat ez beste esne litroa 58,5 prezioan erosi zaio baserritarrari, baina kostua izan du da esne litro bakoitzeko 0,56. Horrek esan nahi du litro bakoitzeko 2 zentimo eta erdi bakarrik egondu dela margina. Eta horren ondorioa ze izan du da, 2022an esaterako EAen 6.159 esne behi hil zituztela haragitarako, hobeto ateratzen zelako haragia salduta eta ez esneari eutxita. Hori dela bultzatu dena, ez? Asko Europatik, gobernuetatik, zenbat eta behi gehiago izan, orduan eta diru laguntza gehiago jasotzen dela, eta bultzatu den eredua izan du dela erabat industrializazioa eta eredu intentsiboa, ez? Eta lehen baserrietan batzirela jardura desberdinak, eta bideratu dituztela bakarrik esne behietara, eta uste dut gaur zorionez beste eredu bat ezautuko dugula. Eskerrik asko bestitxo, testu ingurun kokatzen laguntzeatik an, Xabi diemogo jau, ongi etorria, batez beak esplikatzeko bere esperientzia, esnegintza ingurun. Bai, hori da, ipatuko dugu Bizkai Gaine kooperatibatik datorrela, ongi etorri, Xabi. Kaixo, egunon. Ipatu duzua, nondik zato zen, ozein zuen proiektuen berri pixkat? Ni Herrigoititik nator, Bizkaiatik, eta konkretuki Bizkaigan elkartetik. Bizkaigan elkartea duela 40 urte inguru sortu zen, eta, bizitza ateratzeko modu bat bezala, baserrira bueltatzea ikusi zuten Gernika inguruko, Herrigoitiko 3-4 gaztek, ezta?
Orduan, gazte hauetako baten osabaren behizar batzukin, hasi ziren, lehen aipatu zuen bezala esnea jetzi eta salmenta zuzenaren bitartez inguruko herritarrei hurbilduz. Baina, gero aipatu zuen bezala ere Europatik eta 80. hamarkada inguru horretan eta esnearen industrializazioa eta esneari egiten zitzaizkion tratamendu ezberdinen ondorioz, UHT eta hauek danak, esnearen merkatuak esango genuke crack bat egin zuela, eta hor esne litropilo bat zeuden, eguneroko salmenta hori asteroko edo hilabeteroko salmentara pasatu zelako, esaten dugun bezala, esneak UHT tratamendua edukitzerakoan, hilabete ere aguantatu dezakelako brick baten barruan, ez da? Orduan imaginatu merkatua nola apurtu zen. Beraz, momentu honetan ikusi zuten aukera bakarra zen esnea transformatzen hastea eta produktu ezberdinak sortzea esnetik. Eta hasi ziren jogurra, gazta freskoa eta hasieran nolako egunerokotasunean kontsumitzen diren produktuak egiten. Zure etxalderako zure sarbidea ere berezia da, zezu izatez hori ez da baserri bat bertan bizi daitekeena edo, zuk ere bertara nola heldu zinen? Bizkaigan elkarteak badu baserri bat, esan genezake nabe bat edo baserri bat, bertan ditu kortak eta gaztandegia, eta baina hala ere, kide bakoitzak gero badu bere etxea, bere nukleo familiarra, gu ez gara familia gure artean. Orduan ni Derioko nekazaritza eskolara joan nintzen nekazaritza ekologikoaren gradua egitera, eta bertako praktikak egiterako orduan Bizkaigan eta Sondo hitz egin zidaten, eta bertara joan nintzen praktiketara, eta behin praktiketan udan geratu nintzen lanean, eure gustora, ni gustora, eta hola gutxika, gradualtasunarekin batera izan da gutxika sartzeko prozesu bat. Estitxuk aipatu du lehen, behiko purua ez dijoala beraka, mantentzen nahi dela, baina banatuko daula. Gaur egun behi granja handigo daudela eta txiki bukatzen nahi dela edo. Baina behiko purua berdintxu segitzela pixkat, ez dakit, zure iritzia horren gero? Hoi da esne behien industrian arazo handienetariko bat izan dela espezializazioa, ez da? Gero eta behi gehiago jarri, gero eta baserri gutxiagotan, honek salmenta zuzenaren ereduarekin guztiz apurtu du, lurra lantzeko moduarekin ere ongarrien inguruan hitz egiten dugunean, purinen edo satz gehiegi sortzea eremu batean, gero ez dago hori maneiatzeko modurik, eta pixkat apurtu dute ere baserri eremuetako bizitza edo gizartea esango genuke, bizitzeko modu hori. Horre aipatu dituzu zenbait gako eta espezializazioa aipatuta hemen izan genuen Josebe Blanco Artzaina ere eta berak azaltzen zuen nola baserria espezifikatu egin behar izan den edo dibertsitate hori kenduarazi zaiola, zuek dibertsifikazio horretarako salto bat ere eman duzu ez, behiak bakarrik ez dituzue izaten ez da produktuak ere, ala? Ez hori da, azkenean zuzeneko salmenta egiterako orduan eta bertako herritarrei nahi diezunean produktu on bat eskaini eta urte osoan zehar beharrezkoa ikusten dugu dibertsifikazioa, abere ezberdinekin eta produktu ezberdinekin, adibidez, behi esnearekin egiten ditugu egunerokotasunean kontsumitzen diren produktuak, gazta freskoa, jogurra, esne freskoa saltzen dugu, ez pasteurizatuta, ez UHT, esne gordina saltzen dugu etxesetxe. Eta beste alde baterik, egin ditzazkegu ere beste produktu mota batzuk izan daitezkela gazta urdina, edo bri estiloko gazta bat, ardi gazta ere badaukagu, horrekin batera, txerrikiarekin ere lantzen hasiko gara leister, baratza pixka bat ere ez da. Orduan hor ez bakarrik salmentara begira, gehiago ere guk baserrian bizitzeko moduari begira, ez da, gauza integral baten ulertu. Eta horrek badauka eraginik errentagarritasunean? Noski daukala errentagarritasunean eragina. Alde batetik, esan duan moduan, eskaintza zabala badaukazu, bezero
posiblea ere zabaltzen da, espektroa esango genuke zabaltzen dela. Beste alde batetik ere bai, ganadua euren artean, guk ardiak eta behiak ditu lan egiten du ardiekin eta behiekin gehien bat, adibidez belardiak erabiltzerako orduan oso ondo konpenetratzen dira euren artean. Eta hori, saltzerako orduan, beti adibide errezena da, ardi gazta badaukazu, edo behi gazta bakarrik badaukazu, eta norbait badator postura, eta ez behi gazta daukat, zai gustatzen. Ez baduzu ezer gehiago, ez duzu saldu ezerrez. Ja, baina eski daukat ardi gazta, dauzkat txorizoak, dauzkat ruloa, daukat gazta urdina, daukat... Orduan, hori ja, zailagoa da, ezta? Alde baterik hori ere ikusita. Produktuen dibertsifikazioa esan duzu, baina dibertsifikazio horren barrunde bai, bisitak egite zuela zuen baserriare irakurri daukau. Bai, oire, bai, azkenean, baserria beti dago pizka bat, gaur egun jende gehiena hirigunean bizi da, edo herrietan, ezta? Orduan baserria geratzen da, gizarte urrun bat bezala. Eta guk lortu behar duguna da, lurreratzea hiriko eta herrietako jende horrengana ez gaudela urrun, egunero gaudela euren plateretan. Edo egon beharko ginatekela egunero euren plateretan, ezta? Orduan daukagula eurengan pentsatzen duten edo, pentsat hausnartzen duten, baino eragin gehiago, eta daukatela eurek, nire ustez, informazio gutxiegi. Hau da, gure lana ere bada informatzea eurek, baino kontsumitzailearen lana ere bada informatuta egotea kontsumitzen duenaren arira. Eta zemuzko harrera izan da jendeakiko, gustatu zaie, nola biltz? Bai, bizitak orain dela urte asko egiten dira bizkaiganen, bai inguruko ume eskoletatik, edo bai gazteak, gure produktua ere eskola batzuetan saltzen dugu gaur egun, 7 eskola ingurutara eramaten dugu gure eskualdeetan, bai Mungialdean eta bai Gernikaldean. Eta, eskola horietako umeak ere etortzen dira, eta ikusten dute, egunero euren eskoletan jaten duten jogur hori nondik datorren benetan, ez da? Ez da bakarrik azkenean itxu-itxuan ematea aldatzea jogur bat bestaren gaitik. Da ikustea zer dagoen jogur baten atzean, da zer dagoen beste jogurraren atzean, ez da? Zuri entzundakoa da, eta aipatu izan duzu, zuena desagertzear dagoen sektore bat dela. Nondik aipatzen duzu hori edo? Bai, azkenean egin dutena izan da, gertatu dena izan da, bai sistema kapitalista honen barruan dauden beste arazo guztien artean, baserriak lurra ere okupatzen duela. Hau da, gaur egun lurra ere nahi dute, aberatzagoa da beste gauza batzutan lur hori inbertitzea. Beste alde batetik ere, etorri garen heldu garen klima egoeran, gero eta zailagoa da guretzako lana egitea, baino batez ere hor dagoena da lehen gaien kontrola eta gero produktua saltzerako orduan dagoen kontrolak eta hori intermediarioak eramaten dituzten diru kopuruekin, hori modelo bat apurtu dute, dala salmenta zuzenarena, euren modeloa implantatu dute, dala eurek dirua eramatearena, ezta? Orduan, gu baserrian ez gara bizi aberatzak egiteko, ezta? Hor dago pixka bat ere modeloaren nik uste dute modeloa saltzerako orduan punto garrantzitsu bat, ezta? Gu bizi gara baserritik eta baserriarentzat lurra, herritarrak, gu, animaliak, hori dena kontuan eukiz eta zainduz, elikatu alizateko gure herria alik eta modu zuzenenean, ezta? Eta modu iraunkorrenean. Ez gara ari honetan aberazteko, eta hor dago bi modeloen arrakala handiena. Aipatu zu, baserritik eta baserrirantzat bizi zaetela, eta hor egon da aldaketa bat, esan belaunaldi aldaketa bat, zaila dago gaur egungo gazteek sektoren sartzea, zuek indezue, zein izan dira horko pauso garrantzitsuk aldaketa hori lortzeko? Bai, lehen esan duan bezala, baserriko ingurua ere guztiz apurtu da, guztiz pixka bat modelo aldatu da, edo ez dago lehengo baserriko gizartea, ezta? Lehen aipatu dizudan moduan, ni bizi naizen lekuan, 6-7 baserri egongo dira, eta pertsona bat edo bi gaude bakarrik
60 edo 70 urtetik bera, ezta? Orduan horre ez dago gaur egun de facto ez dago bizitza egiteko modurik, ezta? Behar dituzu zure kuadrilla, behar duzu herri bat, gaztetxe bat, dana halakoa, ezta? Orduan hori dena uztartzeko baserriarekin, hori nire kasuan, ezta? 24 urte dauzkadala, baina beste pertsona batzuk seme alabak, edo etxeko zaintzak, edo hobiak, edo dana halakoa, ezta? Orduan baserria eta hori uztartzerako orduan generazio berriak ikusi duguna da, talde lana lehendik erakutsi dugutena gure sarrek 40 urte eramatenak, uztartu behar dela, bultzatu behar dela eta indartu behar dela, ezta? Horretarako, errelebo hau ematerako orduan erabaki genuen beharrezkoa zela 10 pertsonako taldetxo bat sortzea, ezta? Aurrera jarraitu nahi genuenak. Eta horrela lortu dugu, lehen ekarri dudan herramienta honeri, edo objektu honeri lana ematea, ezta? Hau da ordutegi bat, hemen dauzkagu goizak eta arratsaldeak bananduta, eta asteburuak ere bai. Ordu hemen ikus dezakegu goiz baten egongo diela gutxi gora bera 7 pertsona lanean, baserrian, eta badaukagu banaketa, gaztandegia, kanpoko lanak, eraistea, ezta? Orduan gutxi gora bera 10 pertsonak badakigu ze egunetan, ze lekutan eta ze ordutan egon behar dugun denon artean lan hau aurrera eramateko, ezta? Hala ere azpimarratu ez dela fabrika bat turnoka funtzionatzen duena, ezta? Txirrena jotzen duena eta denak etxera, ez. Talde izaera eta kidetasuna ez galtzeko garrantzitsua egiten zaigu eta egiten dugu eguardiro denok batzen gara, bai goizekoak eta bai arratsaldekoak, ezta? Eta eguardian komentatzen dugu, egiten dugu informazio transmisio bat, ezta? Zer egin dugu goizean, zer egin dugu arratsaldean, zer geratzen da egiteko, gaurko, biharko. Eta gero, bilerak ere egiten ditugu denon artean, azkenean lana ere badu, ezta? Dana talde lanean egitea, bilerak eskatzen ditu, gauzak erabakitzerako orduan, da beste modelo bat, guretzako erakargarriagoa eta iraunkorragoa. Eta, esan duan moduan, asteburuak ere libratzen ditugu asteburu batzuk, oporrak ere baditugu. Lortzen duzu hori errespetatzea, gutxi gehiago? Bai, normalean, 10 izaterako orduan hori da lortzen dena, errespetatu ahal izatea. Ezta? Igual beste pertsona batek ere jarri alditu adibidez, ekainak 12an oporretan, baina ekainak 12an kriston eguraldi ona egiten badu, eta zu eta beste 2 bakarrik bazagute baserrian, igual berra moztu behar dira eta orduan egon behar zara. 10 artean, hor garrantzitsua da ere denok jakitea pixka bat denetik egiten, ezta? Ez espezializatzea hemen. Esan dugun bezala ez da espezializatu behar sektorean orokorki, baina lanean ere ez. Orduan denok dakigu animaliei jaten ematen, denok dakigu azpiak egiten, denok dakigu behiak eta ardiak jesten, denok dakigu gaztandegian esnea osten jartzen edo enbasatzen edo minimo batzuk egiten, denok dakigu. Bestela norbait ezingo litzateke oporretan joan. Aipatu duzunetako bat da, zuetako kooperatibako inorrez dela bizi lan egiten duzuen leku berean. Hori izan da belaunaldi aldaketa hori emateko gakoetako bat edo zertan lagundu du horrek? Noski, hemen belaunaldi berriak sektorera sartzeko daukaten zailtasun handienetako bat da infrastruktura edo, ezta? Bai lurra eta bai lanerako behar dien herramientak, ezta? Medios de producción, esaten dena. Dena dago privatizatuta eta hauek eskuratzeko eserrez ez daukan, ni 17 urterekin hasi nintzen praktiketan bizkeganen, eta ni 17 urterekin noa, eserre egitera. Ez daukat ez kapitalik, ez daukat ez ideiarik ere, ez jakin behar dena, asko ikasi behar da, baserri proiektu bat aurrera eramateko gauza asko hartu behar delako kontuan, ez da. Orduan, daukagune arazo handienetako bat da, hori, esan duan bezala bai lurra eta bai eraikuntzak edo herramientak, ez da. Eta bizkegan elkarteak daukan sorte handi bat, edo, ez da bakarrik sortea, da lan duen gauza bat da, baserria ez izatea inorena, kide batena ere ez. Baserria da elkartearena. Orduan,
lehengo kideak jubilatzen joan direnean, elkartean joan gara sartzen kide berriak, eta orduan egin da traspaso natural bat, esfortzua eskatzen duena bi aldeetatik, baina bueno, eman diona viabilidadea edo albideratu duena jarraitzen, ezta? Proiektu honek beste 40 urte jarrai dezala modelo honetan. Esan dezu, baserri proiektu eta aurre ematea ez dela erresa, eta zailtasun hortan zein da, zure momentu gustokona lanen? Ez dakit, nik uste dute edozein momentutan egon daiteke momentu gustokoen bat. Hau da, honaiz pentsatzen pixkat eta ez daukat lan gustokoenik edo momentu gustokoenik, baina badaude edozein lan izan daiteke, zaude momentu batean, baserrian, ez da, lanean, da ikusten duzu dena ondo badoala aurrera, pum, altzatzen duzu burua, ikusten duzu Euskal Herria, ikusten dituzu mendiak, eta hori, energia bat barrutik sartzen zaizu, esate duzuna, jos! Eta hori da, momenturi gustokoena da, sentsazio hori, ez da? Ez lan bat baizik eta sentsazio hori. Eta zergatik eusten diozu bizi modu horri, edo zergatik eutxine diozu? Bueno, alde batetik baserri mundua beti gustatu izan zaidalako, ez da, bai animaliak eta, bai, baserriko mundua. Baino gehien bat uste dualako hemen dagoela herri honen etorkizuna, ez da? Nik proiektu honetan sinesten dut, proiektu honek daukan filosofian, ideologian eta lan egiteko moduan sinesten dut. Ez da bakarrik sinesten dudala, sinestearen, baizik eta horrela pentsatzen dut. Eta uste dut horrelako proiektu gehiago egongo balira herri osoago eta hobe baterantz joango ginatekela. Eta bueno, niri proiektu honetan aportatzea tokatu zait eta jarraituko dute egiten alduan bitartean. Eskerrik asko, Xabi, erakutsi duzun guztiagatik, eta bain dakizun bezala kantua deskatzei hau, bisiteria baitzai, eta sai duzu zure kantua zein izan dan, eta zergaitik? Baserriko topikoekin pixka bat apurtzea gaitik ere bai, eta hemen beste batzuk pasatu dienak ikusi ditut nahiko kantu klasikazoak, eta niri ere gustatzen zaizki eta besti horiek egia esan, baina ez nuen horretan jauzi nahi ere ez. Eta atzo ordutegi honei esker, atzo arratsaldean joan alizan nintzen, lagunak diren tokekoen eta Thatchersen kontzertu ikustera Bilbora, asko disfrutatu nuen, da gaur euskaraz egiten duten musika berri hau, haize berri hau, plazaratzea gustatuko litzeak. Entzutea besterik ez zaigu geratzen. Entzun egingo du, eskerrik asko, Xabi. Zuei.
ritmo hauekin emango diogu urrengo gonbidatuari ere pasoa. Gaur esperientzia gisa, 3 txiki baserri ezagutuko dugulako, Edurne Agirre Bengoetxearen eskutik, ongi etorri, Edurne. Eskerrik asko. Bueno, Edurne, ikusi da, bintzat okina zehala edo ogia bintzat ekarri guzula, aipatu guzua, nundi zato zen o ze ekarri guzun? Bueno, Errezilen kokatutako basarri bat, Anaian basarria da, eta ogian iten dugu, beha baratza zaina da, beste kide batekin, eta ni leno okin bezala beste basarri batean jarduten nintzen, eta gero bueltatu nintzen herrira, eta hor segitzen dute ogi egiten baina Anaian basarrian. Anaia errotari, behak egiten ditu irinak eta hola, eta ni eta iloba ogi egiten. Hasieretara itzulita pixka bat, zer dara eta hasi zinen okin munduan? Zan gauza bat asko gustatzen zitatena, lagun baten ogia banatzen ibiltzen ditzan, duela 30 urte edo hola, eta hola, estilo ontako ogia egitezun, eta bere ogia banatzen nun, da behin egon nintzen bere basarrian, eta ikaragarri nekatu nintzen. Egun hori izan zen, oso polita, baina oso nekagarri eta pentsatzen nun, ze zaila okina izatea, eta zan amets bat bezala. Eta gero, ezagutu nun Aldabazarreko jendea ezagutu nun, hor beste elkarte txiki badao, eta ogia egite zuten baita ere, eta horko pertsona bat ezagutu nun, eta area junitzen bizitzea. Eta hortikan, ogi kursillo bat egin nun, Xabi Akizu horre Ezkio Itsasoko kide bat, eta behakin ogi egiten ikasi, eta gero Aldabazarren ogi egiten hasi nintzen, eta hortikan, ibilbidea hortikan hasi nintzen, ogi egiten. Ogi egiten emateunez ikasi zu, eta aukera ekarri guzu bat probatzeko? Bai, aukera batzuk ekarri jau. Ze aukera ekarri zu bat probatzeko? Bueno, bitu, ogia ez da normalian saltzen dugun ogi, ze izaten da gauza asko egiten, ogi klase asko egiten ditu, espelta, gariana, zekalea, txuriare egiten deu, sarrazeno, glutenik gabeko, harto beltza esaten diotena baita ere. Eta orduan dana pixura egiten ditu, gero erreso saltzeko dendetan daula. Orduan gero sobratzen dian masapusketak egiten ditugu danak elkartu, eta horrekin ogi bat egiten dugu. Eta orduan da nahaztutako, masa guztik nahaztutako ogi bat, eta gero gozogintzan ere jarduten geha, eta hori kuki batzuk eta gaietak, espelta irinakin egiten ditugunak, eta paxak, olokopoak, sesamo, hola, eta gero makilloiek, azkenea guaina zigeanak egiten, ez dakit ezaguna dezuen alubria zer dan. Ez. Bitu, zuk igual ez dautuko zu, alubria zer dan. Zen horrekin behintzatez. Ez. Bitu, alubria da, gu garai batia, txikitan, juten ginean esnebila, zehara, basarrira. Esnebila juten ginean, marmitakin eta esniek hartzen gendun. Eta negun, belarra bukatzen zanean, edo udaberri aldea belarra bukatzen zanean, basarritarrak emate zioten alubria, da fenogreko edo alolba esaten da baita ere, baina euskeraz alubria ezagutzen genuen guk. Orduan, behiari emate zioten alubria, eta horrek kriston gustu emate zion esniari. Eta etzitzakun bate gustatzen. Esnetan, zan, como que, alubrik, ja, besto jateikan. Eta hor sartuta dago hori. Eta hoen dela urte batzuk, gari eta espelta eta hoedanak bertako nekazariri erosten diegu, ez? Eta espelta ekarri gendun urte batian, eta hor sortu zen alubre azik zeuden. Nunbait zelaian aurretikan egintzun alubria, eta gero gari intzuan garaian, alubre pixka bat nahaztuta gelditu zen. Ogin gendun, ez gekindun hazi hori zehola, eta ogin gendun garaian, labetikan atera zanean ogi, baina usaia zan, baina esageraua, zen nuen, ostra, hau alubria da. Pentsatzen, ogi dana zakarrontzira bota behar gendula, porque usai horri ezke oso gogorra da. Eta histori zanola, makila hori egiten hasi gina, porque ogin gustau bintzitzakun, jendia ere gustau bintzitzaion. Eta neto eta bezala zen, ogin, funtzionatzen du. Egun batian makila egin betu, makila edo flauta edo makilak esaten diogu bain. Eta orduan, hasi naiz egiten makilak alubriakin.
Lasai probatu, Xavier? Gertuena zuzadu eta lasai hartzea daukazu. Bai. Aipatu Ez, dituzu... hoi kukia dia, bueno, nahi zuna probatu, nahi bazu kukia. Hoi probatzeatik alubria zer dan. Bueno, eta gero jakindet, alubria edo alolba esaten diote baita ere, alubria dala kurrik eramaten duen espezie bat. Aiubre aipatuzu, zekalea, garia, zuen gaiak lortzeko nondikan lortu duzu? Bitu, hor gaude, Gipuzkoan gaude elkarte bat, Biolurren gaude okin elkarte bat, eta gaude 12 bat okinola, eta helburua da bertako nekazarieri, aldala Euskal Herriko nekazarieri erostea alea. Orduan bai Araban dazkagu eta Nafarroan sortu dute beste talde bat, Azialdeko deitzen dana, behaiek Nafarroan elkartzen dira nekazariak, hori ereiteko eta salmenta baita ere egiteko errezago. Eta orduan Nafarroko eta Arabako gariak dazkagu aurten. Dazkagu nekazari txikiak eta beste batzu pixkata handixaok, eta saiatzen gea txikiak dianari ere hartzen dena, igual kantitate gutxi izaten da, eta orduan dena hartzen diegu. Baina hori dana izaten da, urtean zehar egiten duguna da, ja oain hasita baia nekazarikin hitz eginda gaude, eta ja galdetzen diegu abertze kantitate daukaten bakoitzak, eta ze variedade dakaten, hori ez da importante, eta gero laginak hartzen diteu, oain usta jasotzen danian, usta hila hola, lagina dana jasotzen dira, eta aurten igual abuztun egingo dugu ensaioak egiten ditugu, lagin horiekin, ikusteko bakoitzan konportamentu. Analitika batzuk ere egiten dira, gari bakoitzaren analitikak erakusten digu pixka bat proteina nolakoa dan, eta parametro batzuk aztertzen dira, eta horren arabera badakigu baita ere nundi norakoa izan leiken ogia. Baina hori, bi frogak, bai laginan analitikak eta gero ensaioak laginekin eginda, gutxi gora bera badakigu, batzuk igual gaixo etortzen dira, beste batzuk igual oso zikinak, orduan hori dana zehatzen dugu, uztartzen dugu, eta badakigu gutxi gora bera ze ogia teako zaigun urtean zehar egiteko. Erosketa egiten da urte guztirako, eta momentuz gauden okinan erosketa, 50.000 kilo gari. Egia da, zaporea edo usaia bintzat baduela karakteristikoa daituko dugu bintzat. Eta aipatu duzu kilo pila bat aipatu dituzu hor, urtez urte gora berak izaten dira, edo zer kaldatzen du garia ogirako ona izan daitekeen, edo hor badaude aldagairik eta aintzat hartu behar direnak bintzat. Hori esan dizutena, kantidadian gutxi gora bera beti berdin ibiltzen gea. Baina gero, kantidade hori nola osatu, hor dago aldea. Adibidez, igual nekazari batek eukidezazke 50.000 kilo, baina guk saiatzen gea aldiketan nekazari txikieri ere dena hartzen. Eta gero handieri ona bali badago, baina hori esan dizutena analitikak ikusita eta ensaiok ikusita, hortikan egiten dugu balorazio bat, eta balorazio hortan ikusten dugu zein dan egokina ogi aldiketa urte guztin mantentzeko, ez egoteko kriston saltoa, ze azkenian bezeroari juten geanian, egun batean olako ogi eta urrungan olakoa, saiatu berkean mantentzen oreka bat gutxi gora bera ogi. Eta produktu hau edenak, nun lortu genezazke? Badakau azoka bat egiten dugu astean zehar, Bilabonako azokan, eta gero dakagu denda mordoska badazkagu, bai Azpeititikan hasita, kostalderaino, eta Tolosa, eta horretaino, Donosti denda txiki bada, kuriosua da, Donosti aina hundi izan da, denda txiki badakau, baina bueno. Bai, hola. Aipatu duzu alik eta produktu berlinenak egiten saiatzen zaretela, baina lehen aipatu duzu baita ere, esperimentu zalea ere bazarela, ez? Bai. Zer labilkizu buruan edo, zerekin egiten dituzu saiakerak? Zeinekin, bitu guaina adibidez, azeitunakin, dia hola ez, osagai desberdinakin, eta horrela, oain dela gutxi,
lehen urtean, ez orain dela 2 urte, egin gendun, etorri zan, biolurre elkarte hontan baita ere egiten dugu, zerbait ikastaron bat, edo zerbait nahi balin badegu, oendikan segitzen dugu lantzen, ez? Hainbat gauza beti dao ze jakin eta orduan ekarri gendun Christian Remesi dala aditu bat, frantziko aditu bat, eta fermentazio luzeko honek deitzen dio Respectus Panis deitzen da. Eta da formula bat, fermentazio luzeko, guain oso modan dagoen fermentazio luzeko ogia egitea, legami gutxikin, orantza gutxi hartu, eta ordu askotan fermentatu, eta orduan horrekin ogia egin. Horrek altzen du sabore gehiago ematea ogiari baita ere, eta horrekin ja hasita genden. Kursillo honen ondoren nik beti neukan hori burun, eta gero honen ondorioz, ja hasi ginen, frogak egiten daula. Gertatzen da, guk badakagu baita ere beste gari bat, lehen osan dut ez, erosketa egiten dugu komunean denen artean. Baina guk aparte dakagu beste nekazari batekin uztartuta beste gari klase bat, guk nahi dugun gari bat, hemen Gipuzkoan errezilen egin gendun gari bat, Rouge de Bordeaux zala, eta hori eman duen beste nekazari bati, hemen lur nahikoa ez dakagulako, eta zain, posible zu egitea guretzako gari hau, eta orduan, guain ja damakizkigu 2 urte, aurtengoa izango da 3. uste dut, egingo diguna gari hori, Rouge de Bordeaux hori. Orduan, hortikan guk partida potente badakau. Ze gertatzen da, ez dela hainona. Dazkan proteina gutxigo dauka, orduan ogi altxatzeko, saborezta oso ondo dago, baina fermentazio luzian, hor dago, fermentazio motzian esaten degunean 5-6 ordu berditu gutxienez, eta hor hobeto funtzionatzen du, baina fermentazio luzian sartzen degunean, glutena degradatu iten da gehiegi, orduan relajatu iten da. Eta ez dia hain ogi politiak ateatzen. Saborez oso ona daude, eta egida dazkagula bezero oso onak, eta nik azoka horretik gustatzen da, ze jutezea ogikin, eta zati jozu, batzuk badazkat enkarguak eta daude, ez? Eta jartzen dizkiot aukeran, bat hola arrua, eta bestia fermentazio luzekoa ez da aina arrua, eta zaten bitu, hau gorde izut, baina nahi bali mazu hau da, kasuta, ez, jarri hori, eta zaten, abitu. Ez dakit zergatik aukeratzen dune, ze begi, batzutan pentsatzezu, jendia begira jungo da eta hartuko du igual honena, baina ez, batzutan, beste aukeraketa bat egiten dute, eta, hola. Orduan, beti ez da itxura ez da ere, baina hori, da askozaz ezailagoa. Orduan, hori ez aukeraketak eta, bai. Hor klienteak inde bai lanketa bat indezen seinalea. Hori da. Eta hori baloratuko, Bai, hori da. Ekarri duzun produktu hau denak, saskia sartuko itau, helik ekarri dune saskia, eta hemen astero zozketatzea du saskia, baina saskin zozketan parte hartzeko galdera bat dita eskatzi zau, da mota bat zure galdera, agertzen asmatzeun. Bitartean aprobetxatuko dut, denbora pixo bat nago izu pentsatzeko. Saskian zer dugun aipatuko izut, ze baitugu hoi bezala argia eta bizi baratzeako produktuak, gehitzeko hemen garbinelarra izan genuen hemen, eta bere liburutxoak ere badaudela, eta Perrapa baserriko txuleta eta aragi xetu ere badugu, baserri loreak proiektuko lore sorta lehorra ere bai, iraungo duena, ez da ximelduta iritsiko zuen etxera, eta horren baita Irure txiki baserriko produktua ere. Beraz, Edurne nahi duzunean, galderatxe bat botatzen bai guzu, ea asmatzen duen publikoak. Pentsatu dut, jendeago goratzen dan esan deten elkartearen izena, okine gauden elkartea, ze izen daukan. Entzun duenak edo berri zentzuteko aukera izango, eta galdera horren erantzuna, beti ezela, argiako zenbakia bibliorkoa, audioz edo mezu bidez, eta zagit, Eli ja saio batzu badamak izio, buru zatra egiteko zinen, o zenbakia?
Bazpare, zaber zein iritsi behartzaion erantzuna, eta irakurreta esango dut, 6-8-8-6-6-9-4 Bueno, Makin? bazpare, errepikatzeko nik ebeidatuta, 6-8-8-6-6-9-4 Esan dakoa bidali zuen erantzuna, eta baleko alin bada, produktu sorta honen zozketan parte hartzeko aukera izango duzue. Eta horrelaxe, eskerrik asko bai Xabier eta baita Edorno ere, bioi ona etortzeagatik. Zueri. Eta entzulei esango diegu, hoi bezala argia.eus eta bizi baratzea atarietan dagoela ikusgai gaurko saioa, baita bestelako audio eta bideo podcast plataformetan, eta hemen txagotuko ditugula. Hoi da, urren arte. Urrun arte, eskerrik asko. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu, argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.